Kontratuaren formalizazioari dagokionez, kontratu bat idatzi zein beharko litzateke, eta ezinbeste zein beharko litzateke idatziz, baldin eta praktiketakoa baldin bada, prestakuntzakoak, lanaldi partzialean edo aldizkako finko etenduna, hau da, kontratu finko diskontinua bezala ezagutzen dugun hori, telelanekoa ere, Espainian edo Espainiako enpresek kontratatutako langileak naiz eta zerbitzua kanpoan eman, denbora jakin baterako kontratuak baldin eta 4 astetik gora irauten badute eta arrantzaleen kontratua, Horrek esan nahi du, ahoz egin daitezkeen kontratuak izango liratekela kontratu finkoak eta 4 aste baino gutxiagoko kontratuak, Ahoz egindako kontratuetan dena dela langileari itunaren funtsezko elementuak idatziz jakinarazi behar zaizkio. Hau logikoa da, pentsa dezagun, kontraturik ez badago, ez eta kontratu finkoa izan, naiz eta 4 asteko kontratua izan, langileak jakin beharko luke zenbateko soldata jasoko duen, nolako lanbide kategoria izango duen eta nolako lanaldia izango duen. Beraz, baldintza horiek idatziz eman beharko litzaizkioke langileari. Ondoren, enpresak eta enpresa buruak eta langileek kontratua sinatzen dutenean, enpresa horretan langileen ordezkaririk, ordezkari sindikalik egongo balitz, beraiek ere kontratuaren kopia jasoko lukete, eta gero enpresa buruak kontratu hori administrazio publikora eraman beharko luke. Hau da, sepera, kasu horretan. Enpresa buruak 10 egun dauzka, enplegu zerbitzu publikoari jakinarazteko. Gauza bera gertatzen da, kontratuak luzatzen direnean ere. Kontratu bat egin daiteke, bukatzen danean, gero luzatu daiteke, eta hori da, kontratu berri bat sinatuko balitz bezala. Baina aurreko kontratuaren baldintza berberak mantentzen dira. Bestalde, langileen eskubide eta bete beharrei dagokienez, behin kontratua sinatuzkero, langile horrek lanpostu horretan lan egiteko eskubidea izango luke, halaber laneko prestakuntzan eta promozioan parte hartzeko eskubidea izango luke, promozionatzeko ere lanpostu bat eskuratzeko erakundearen barruan baztertuak ez izateko eskubidea izango luke. Logikoa denez, eta lan arriskuen prebentzioan ikusten genuen bezala, osotasun fisiko eta intimitaterako eskubidea dauka, eta eskubide eta bete beharren korrelatibotasun horren arabera, enpresaburuak ere izango du horren ardura, hau da, langileak osotasun fisiko izateko bete beharra, eta intimitatea bermatzeko bete beharra ere. Logikoa denez eta lan egiten bada soldata baten truke, beste eskubide bat izango da hitzartutako ordainsaria jasotzea, eta gero legeak ere uzten du olako zaku bat bestelako egoerak islatzeko, eta orduan esaten du lan kontratuan esartzen diren gainerakoak. Hor ere egon daitezke lan kontratuan agertzen diren klausulak. Gauza bera gertatzen da bete beharrekin. Bete beharretan, eukiko genuke lanpostuan eginkizun zehatzak betetzea, fede honez ezarritako printzipioen arabera, hemen beti aipatzen da langileak enpresarekin zintzo jokatu behar duela eta ez duela enpresaren interesen kontra egingo. Ondoren onartutako segurtasun eta higiene neurriak bete beharko ditu, enpresaren edo zuzendaritza jardunean emandako instrukzioak betetzea, hau da, azken batean, pertsona baten gainetik edo aginduak ematen dizkion pertsonaren agindu horiek betetzea. Bestetik, esleiatzean norberak lan egiten duen enpresarekin, kompetentzian ezaritzea beste enpresa batekin, edo norberak lan egiten duen enpresa horren interesen kontra egitea eta beste enpresa baten alde. Produktibitatea hobetzen laguntzea, eta gero aurrekoan eskubideen kasuan bezala, lan kontratuan ezar litezkeen gainerakoak.